Ikuspuntu arkeologikotik 2016 urtea urte historikoa ari da izaten Lea Artibain. Maiatzean berriatuko Atxurrakobako aurkikuntzak aurkeztu eta gero, duela aste batzuk Lekeitioko Armintxe izan zen albiste. Aurkikuntza horiek zelan egin diren azaltzeko, ADES espeleologia taldeko kideak dira egokienak. Izan ere, Bizkaiko Foru Aldundiak aurkezpenak egin baditu ere, beraiek dira aurkikuntza horiek egin dituztenak. ADESekoek argi diote, aurkikuntzak taldelanari esker egiten dira. Eta horretaz guztiaz berba egiteko Xabier Gezuraga ADESeko kideagaz batu gara. Urdaibai eta Lea Artibai bueltan ibiltzen gara. Taldia da ADES, hau nahiko argi itxi behar da, talde bat gari da. Espeleologiari bai da notatzu zaletasuna, ez? Baina gero hor barruan, batzuri gehiago gustatzen jake geologia, beste batzuri gehiago deportia, beste batzuri argazkizak ataratia, beste batzuri arkeologia. Gauzarik onena gure taldiena hori zen da, ez? Azkanean, sensibilitate diferentita osel ez, danak lantzen douz, eta gero esplorazio jako lan kompletu hauak izaten dira ez. Talde hona da, betu nik, ni hamen sartu nintzanetik, nuken jotena, bizi janen joten gauzari gonen, hamen txet talde izan zen. Taldean, ondo pasaten dugu, hone gauzak etxe. Bakarrik hauri zen, azten gari nian, ja, gu igual ibiltzen gara, zapatuetan, txuten gara, edo zein zulora, edo zein zima batera, edo... Da, super ondo pasatzen dut. Da, gero honako gauza batu batean dut, da, pixka marroia da. Juginean, 7 pertsona. Duan, baiz nintzen izan ni, derrepentean, ez, taldia izan zen. Bueno, susmoren bat baukagun, ze arkeologuari deitxutzen. Duke, agirikuari deitxutzen. Eta etorri zirian, normalian eura kampuan itxoten dago, ez dira kuebetan, izo kostaten jake, orduan eura kampuan itxu zirian. Dago sartu ginean, baina bueno, lehenengo ideia zen, hau eskolen onduan egualez, ia galduta, hor ikuten duzuen atia, esan ez iztiruten, hori dana taponata egoan. Guk topa genuen holan zurotxu bat, eta zen genuen, bueno, bertone honbir da lehenko kuebia. Ja, jo, hau zabaltzen badugu, eskola onduan, umiak eta zauzer pasalek. Onduan, itxoen gengo, domeka batean. Gildi txuginia, hilen bat azan, arkeologuari deitxutza hon, aia ginen hona, daunako zulua, bazi ginean, zabaltzen, geruotan dizio etxen, udaletxiari abisautza hon. Hasi ginean esplorazioa, batzuk hor makarakatzen, iargazizak ataten, beste batzukan zulua, eskina guztizak, talde guztizak, topian. Baina nik ez da iz, raro ikusten egan, zan txikitzako koebi, baina aldatuta, ze obrak egon dizela ez, arek obrak egin, sarrera guztizak desmantela, eta hor duan dana egon aldatuta. Duan toki bat eskerrerutz, nik ez neban zautz. Da bueno, juminean, danokan, da, alakonen batean, baila ginen zona batera, hana estutasun bat eguan, haizeme apurtu pizkate pasateko, tumbatan pasabertatik, baila ginen da beste, aiba, beste dela bat. Daia beste kolore batzuk, eta estalatitak, eta kolore gorrizkak, eta, bueno, politxau, ja, ostra. Eko duz, sartun gara, kueba batetik beste kueba batean. Hor alderdi horretan inor ez da egon, bueno, bai. Ondala, 12.000 uste egon zirian batzu. Ez da nundi sartuko zirian. Beste sarrera bat, segurutik, jagon tapata, ongo da, hori sarreria, beste toki batetik. Ze, amendik ez dut. Gero, beste ez dutasun bat eguan. Hori, bueno, politxau dako ebea, bueno, pasa, beste ez dutasuna pasa. Pasa egin beste ez dutasuna. Eta, gero, bueno, ja horra gertu zan. Zait, nintolan. Marraski raro batzun, petzalekin maien, marraski batzun. Ze, klaro, panelen eskumaldian ez da ikusten onduei
ikusten dira marra asko, baina ondo fija bezala ikusteko zer da hon, ez? Gero ja, eskumarutzik behiratuta ja ikusten zan, ja, zaldizen burua, da hor duen ja, hane, hori nintan, oke, flipatzen, uste ikusi genduan, da ja, zeizan, ja, ja danok orduri, ja, ez da, zer, ah, oa, ez dakiz zer, ez dugu zapaldu bihar behin ez dakiz zer, bai, ez zer, hasi ginean, argazkizak ataraten, panelari, Pero, este ya en Cesarri txatontu mogura. Honek puebia, nik etzate hote bukala ona sartu sima bat eta gero galeri bat, hori mundu guztia ibili izan, txikitzan, betxan gure sartu dana. Baina gero dago beste zona bat, dana erreka bat arutz, eta horren errekien ganean. Beste nivel bi daoz, da hirugarren nivel hori, vamos, ez da hori, ez zapalduta, ez ezer. Gana zu giharri etxos, oso jaskua bat, beti dago zen, pertsona bat ibili bada, be? Markia, marketi da markaren. Hone hasti moazara pentsaten da, kriston, bombua emotetza zudan ari, ez? Baina hor duna momentuan, ba, bueno, esatu zu. Ostras, uff, da, zagoz pizkat urduri modura edo, baina, egiz esaten bat zuen momentuan, topadozu momentuan, igual zagoz pentsaten horretan gauzetan, ez? Zagoz pentsaten, Unxau zen, kontu, zezar estropia barik, zerren gau, zerren gau boneaz, ez, zaskanean. Eta gero, ba, iludizat izenean, ba, begira iruditzen zara, interpretaten azten zara. Zer, ni nahi gutrak ginegoan. Hendek itxon, dimentza daukau, Santa Catalina, da toki guztizetan dao zeo zer. Orduan, hamen alzan egon zeo zer. Zunua, ba, bueno, du beti petzatzen dao zeo zer daula, bestelan, Esposu, pentsate zeu zer da hola, ba, igual izara bilazte. Bueno, egiz esan, ba, onako zuluak mila zulokan zartzen gara, eta normalin ez tozu topaten ez zer, baina hon. Onia azten da, administrazioa sartzen da. Da hor duan administrazioa zea sartzen da. Bueno, atia ipin nuen, udaletxeak ipin nuen atia, diputazioa eskatuta, da gero, ja, eurat dira jefia, ez? Eurak agintzen da, euren legiakin, da, gauzakin, da, gu, bueno, gu ez dakigu seguru ze funtzin eukiko. Non itxo nien berdo, zen berda plan orokor bat, zer egingo da. Zuk nahi zuna egin ezin jo zuen. Bueno, alde hona eta ukoz da, aldea ez hain hona, be bai. Maizatzen batetik aurrera, guzartu gara beste sortzi bidarre. Ze, ja, eurak inein leukagun berba, ba, guk esplorazioa eko gaitu da. Dago inein esplorazioa. Guk ez dugu baldintzarik ibintzen. Normalian, ba, bueno, gauzi haula etxer izan, zan, ba, geu topa dugula, eta geuken gogula hori, eta, bueno. Guk arkeologuk eta espeologuk beti haukagu, bakizu, horrek gauzak, ez? Batzutan, ba, eurak pentsatzen dabe, ba, bueno, eurak pentsatzen dabe, euren modura inbertizela gauza, ez? Ze, ba, estudizok ez jota dauk ez da holan. Da guk pitzaten dugu, ba, pizkat eurak ez dakitzen lako ebetan ibiltzen da. Jo, guri guztako jak, hori topa da, da geure erara etxia gauzia, ez? Ba, laguntalde modura, baina ez laguntalde desastre bat, zina lubia jo, pila bat, bueno, guk, ni barri zean naiz, praktikamente, baina gure taldean, ja, eske, egin jabe pilo bat, aurkikuntza pilo bat, hau zean jabe, egin jabe lan pilo bat, arkeologa, ez da, da nik pentsatu, nahiku resultatu honak, ez? Balorata bat, sentiruten da, ez? Baina batzutan, ez da gehiz, beste hor beste arkeologi mundutik asko egiten da personalismoa pertsonak, ez? Nik enjot, ez? Da guri hori jaku gustaten ostirik, ez? Guri gustaten jaku gehiago taldiak enjau, guk enjau danon artian. Da bebai da mundu profesionala eta mundu afizionaua, ez? Da, ez da profesionala hobeto etxen da afizionaua, baina da Ba, eura da, dana da, ba, venga, diruaz, ba, hauen berda, bestian berda, ez dakiz zer, kontrata, egin, ez dakiz zer, eta guria da, guk ez du nahi kobra zer,
da guk etxen dugu laguntalde modura, da etxen dugu zapatuetan, da hola, da orduan, gauza asko oten dira, baina, bueno, nik pentsat dute arreglako gari da. Hame, sekretu bat zelan eruten da, lekitxon txarto, txarto. Gara nean, ni ja txikitegu etxen bat, eta ja zerroza pare bat eraten badoraz, ba, txartu beti eukidu eskapadatxu batzuk, baina bai, bai. Beti konfizantzako zentia, ez, arrebiari eta ez zantzango. Ba, ez que hau ez da lehenko bidar topaten duguna. Zer, orduan harin jobe pasatxako. Oso urrun juparik. Gure taldeko bat, ozan, bai, gure taldia, ozan, bai. Atxurran, bai. Eta bebai morgotan, da gero beste asko ez dizenak esaten. Ondino sekretu bat dira. Honen kasua ezin ja gorde. Baina holan, jazimintuko lan, xiles batzuk edo, buru batzuk edo, holakoak, pentsaten du, jentia pentsaten da bena baino gizela da, oz. Ez dira esaten ba mantentzeko, ze askanian ez dago ja protezinorik, honor alda joan, Gainera, ezer ez dagoen, bakarrik apurtu ingo dago, ez dago. Gero, eurak, historia dori esaten da, bai, zelako poblazioa, egon, ba, poblazioa txikina, ez dago, ezer, bai, ezer, lumentza zen, olako punto bat, parada bat, bidean, ez dago, ezer, gero, zanda Katalina, onzo ez dago, zato. Ba, bueno, ba, bai, gehiago, ez dago, ezer, atxurra, bueno, ba, ja, ez dago, ezer, ez dago, ja, men, ez dago, ezer, ba, ez dago, ezer, Bektora etorritzen zirela, beran iten edo,